Kuye kwamemeza abaprofeti emandulo, kumemeza abantu abadala kangaka, mbuye bantwana kanisaleleli ngani. Umbiko wokuzalwa kwenkosi uJesu, nazo inkanyezi enhle nazo. Egun batean, Malin Segoweko etxe batean Fatoumata deituriko neskatxa bat esnatu zen. Babawa. Egunero bezala, bere amak gozaria prestatu eta esan zion. Fatoumata uraren bila joan beharra dago. Inkosi amakosi. Fatoumata uraren bila joaten zen eta horretarako goizeko 6etan altxentzen zen egunero urruti zegoen putxo batetik ura ekartzeko. Neskatxa 7-8 kilometro egin ondoren eta ura buruan zekarrela eltxera bueltatzen zen korrik eta pozik. Pensele un profeta, inhle nazo inkanyezi, Silandele, khona sizophumelela. qinisile umprofeti, Inhle kunazo zonke. Ogi puska bat hartu eta eskolarea abiatzen zen, kanta-kantare. Baina oinez joaten zen eta 9etarako atean zegoen, lagunen zain. Klaseak berehala pasatzen zitzaizkion, asko gustatzen baizitzaion eskolan egotea. Bere maisua asko maite zuen eta berak kontatutakoen istorioaz askotan gogoratzen zen. Beste herrialde batzuk ezagutzeaz desiatzen zegoen. Eskola bukatzen zenean etxera bueltatzen zen eta aita Jouseferi laguntzen zuen. Kaixo Labatxo, zer moduz eskolan? Galdetzen zion egunero. Oso ondo aita pinki-trinki dantza ikasten ari naiz. saqala sabezwa besha abantu madoda, saze sazibonela nathi madoda, safunda encwadini engcwele. Lanera noa, nirekin etorri lagundu behar didazu eta. Gaur berehala bukatuko dugu, eta gero lagunekin jolastera joan zaitezke. Fatoumata bere lagunekin, Matru, Meni, Manta eta Sonibalu joaten zen pilotarekin jolastera. Jolasten ari zela, Sonibalu oso gogor eman zion pilotari eta galdu egin zen. Fatoumata triste etxera joan zen, bazter batean eseri zen eta negarrez hasi zen, baina bere aitona Gosif ikusi zuenean berriro pozik. Aitonak esan zion, Torio pari bat zuretzat. Aitonak Fatoumatari trapuz egindako pilota berri bat eman zion. Eskerrik asko, Fatoumatak besarkada handia eman zion bere aitonari. Mesho sasezabona nathi. Uyiyo lenkanyezi enhle kunazo zonke, uyiyo lenkanyezi enhle kunazo zonke, uyaze ayinhle lenkanyezi, asilandeleni bafana khona sizophumelela. Egun hartan ez zuen aitonak egindako opari hori bakarrik izan. Amak postazen berarentzako eskutitz bat zegoela esan zion. Tximista bezen azkar ara joan zen eta egia zen Euskal Herritik eskutitz bat zegoen bere izenean. Bihotzako taupadak ezin ziten kontrolatu eta lertzea zegoenean ireki zuen. Oiongo ikastolako 5. mailako ikasleak apadrinatu zutela berria eman zioten. Pozaren pozez, etxera joan zen eta zuen paper bakarrean arkatza zati batez Oiongo ikastolako ikasleei idatzi zion eskerrak emanez. Izen guztiak ikasi zituen: Diego, Iñaki, Asier, Uxue, Ander, Arantza, Idoia E, Idoia M, Josu, Idris, Kaspar, Unai, Aiora, Patricia, Javier, Marcos, Aratz eta Nerea.
Ajon la jango kwa lao Baula wasati bon Panongi mapoko man Oasi yana bila Jakwa mundu mpulo pango Weke julo mende dananje lugun Ese lambolo pusinom Bungalu pangonderi Won't you learn to sing the songs of freedom? Cause all I ever had redemption song. Lord, you do redemption song. To sing, won't you the songs of freedom? Cause all I ever had redemption song. Ooh, redemption song. No la la party give up and you look Songi se yoba mukoma moto Nginya mule maibuki bankadu Kinititi bongodi masobadu Luike kapontu boberu Lo pole mani amasudi boma Ndete lupa mate nimbo Bene non viene Umano mangonderi roko Want you to sing All of my life the songs of freedom Cause all I ever is redemption song Cause all I redemption song. The songs of freedom. Lord, when we see more. Redemption song. The songs of freedom.